ni Miren Arbaiza naiz eta aurten Hautsinako koordinatzaile lanetan nabil. Urte berezia tokatu zait, eta izan da pixka bat etengabeko egokitzapen bat eta berrasmatze bat. Saiatu gara streaming bidezko edukia zaintzen, ez? Eta bai hemen eta bai Plateruenan irudi eta soinu kalitate on bat bermatzen saiatu gara. Eta bertan daudenak, hurbildu daitezkenak eta baita etxean daudenek, produktu polit bat jaso dezaten eta modu batera edo bestera bat egin dezaten Durangoko azokarekin. Aurtengo egoera berri honetan, sortzaileak eta hurbildu direnak oso pozik eta gogoitsu etorri dira, naiz eta aurkitu duten azoka oso ezberdina izan da, ez? Ez dagoen olako jendetzarik eta kaleak hutsik daude esan leike, baina era berean jaso duten sentsazioa baita ere bai izan da positiboa, ez? Saiatu gara antolakuntzatik behintzat egingo diren ekitaldiak kalitatezkoak izaten,